Okay, tu coglia tu. Bueno, orain ixoz, jabar basartu gara. Vale, hau da aurkitu dena. A ver. Gau. Perfecto. Kaixo, naiz den jueza izango naiz. Hemen gure partizipatuak. Hasi. Kaixo, ni Helene naiz, eta uste dut bideozuela txikitatekan, bueno, beti euskaraz deitzen dut, eta oso zutza polita iruditu zait. Beti itzeikoen, nahiz da hundile izan. Kaixo, ni Paula Arez, eta betidanik hemen bizi naiz, eta betidanik ere euskara ditzen. Kaixo, ni Mikel naiz, eta Arduerde asko eta beti euskaraz deitzen dut, eta nire ama hizkuntza euskara da. ¿Dónde estoy yo? ¿Puedo entrar? Zure ormaztuta. Fuera! Kaixo, Cesar Juan kalera joan da. Etorri mesedez. Hor, bigarren redonda denak zaudete. Kaleratuak izango dira, Iker eta Paula. Ai, ama, ez kistakit jun, edo ez konzuekin baina egon. Behin bakarrik ya la oportunidad. Que diga, aprovecho. Ez dakit. Bueno, vale, hongo naiz. Agur. Agur.